Liburua Hernani inguruan mugitzen da, han egon nintzen bizitzen duela urte batzuk. Abiatzen da Donostia ospitalean, hango korputegian, eta gero Xistu bizian ja juten dira akzioa edo ekintza juten da Hernani aldera, hango Hilerri ondoko Santa Barbaratik hurbil. Santa Barbara da Hernani alboan dagoen mendixka oso ibilia. Asko juten dira Hernani arrakarea, bai eskalatzera, bai mendibueltak ematera. Asko gustatzen zait, ze han antzematen da edo entzuten da antzinako, haize izugarria dabil hemen, antzinako oihartzuna edo entzuten da. Iruditu zitzaidan leku aproposa kontatu nahi nuen ura, kontatzeko mitoaren jatorria zein izan ote zitekeen, plano paraleloetan alde batetik abiatzen da Donostia ospitaletik eta bestea han Santa Barbara inguruan. Gero beste punto bat da handik hurbil, baina ja ez Hernaniko lurretan okerrez banabil Donostia izango da, Ametsa gaina, da parke nahiko gutxi ezagutzen dena. Dago Donosti Garbera ondoan, oso leku magikoa iruditu izan zait beti. Bertan agertzen diren, ez dakit, sustraiak beraiek edo harriak eta zuhaitzek beste garai batzuk ekartzen dituzte gogora. Orduan, ura ere aproposa iruditu zitzaidan, ileskor batek aukeratu zezaken lekua bertan egoteko. Beste gune bat da Orona, kontrastea nahi nun, ni han egon nintzenin bizitzen, orduan hasi ziren eraikitzen, eta gero eraikin ikusgarri hori egintzanean, niretzat oso deigarria da. Kontraste hori nahi nuen, iragana, mito garaia, antzina, historia aurrea eta etorkizunak zer ekar dezaken. Teknologia, modernitatea. Beste gune bat, Hernanin ez gutxitan tokatzen zait egotea hango kultura etxean, Biteri izeneko kultura etxean, eskolako jendearekin, aritzen naiz, da bertako langileekin. Orduan, beti esan diet, leku ederra dela imaginatzeko han gauzak pasatu zitezkela. Orduan, nobelaren misterio handitako bat antxe argitzen da, hango korridoretan zean maila diferente asko ditu, azpian ere sartzen da, gela pilo bat. Beti hoxe imaginatzen un, han misterio bat gauzatzeko leku benetan egokia zegoela. Eta beste leku edo ez leku bat da jakina, esan dezagun arima, gure barruko borroka. Etengabe pertsonaiek egin behar dute aurre, aurkitu behar dute zerbait kanpoan, azkenien geure baitan dagoena. Beraz, azken kokagunea esango nuke dela geure bihotza nahi bada, geure barrua.